nire herria. Animalien herria, arrizko herri hau. Big Bana, Homo sapiensa, Homero, esklabotza, gentilesi, inkisizioa. Iraultza frantsesa eta sobietarra, deserria, bi mundu gerrak, kartzela, Franco, Burgoseko prozesua, tortura, dukadosaren kea, egunen zahartze klandestinoa, erritmo armatua, horiek nire aurrekariak. Eder da Euskal Herria euripean guzti eta distiratxu. Herri bilakatu zen izarren hautsa egun batean, atzerriko orbita militarrenpean. Euskal Herria, dena eman behar nizun. Euskal Herria, 1.180 euroko soldata. Euskal Herria, neure burua ere ezin dut jasan. Euskal Herria, ze ordutan bizi gara? Ez etorri zure historiarekin Euskal Herria. Euskal Herria, zeuk badakizu nor zaren? Euskal Herria, noiz erregulatuko duzu zure militar eta polizia guztien boten modeloa? Euskal Herria, enaiz zutaz fio. Hemen, askotan esan dut ez dago herri bat, hau da herri baten kontra altxatu eta zabaldutako hiria. Zenbat gara? 4, 1, 3, 5, 7. Gure herriak ez dauka kondairarik, guk ez dugu William Wallaceik gure gaztelo guztiak eraitsi zituzten. Gure herria pobrea da, ez dauka piratako eskorpare bat, langile sofritu batzuk, muga zentzugabe asko, 1000 zorigaizto besterik. Ez da gutxi. Barroteei gogor eusten diet herriminari moduan negar egin nahi dudanean. Hau da gure herria, gizon egiten gaituena. Nazio andre bat gara, izateko beti besteri baimen eske. Herri kobarde hain balent hau, zeinaren estereotipoa den, gizon euskaldun indartsua, ez oso eskolatua gaztelaniaz gaizki moldatzen dena, indarraren bidez funtzionatzen duena, ke pasa pues? Euskaldun bat Bilbon emakume bat da, emakume bat Bilbon etorkin bat da, emakume bat Bilbon euskaldun bat da, emakume bat Bilbon etorkin bat da. Herri kobarde hain balent hau, herri bat hain txikia ezen amets bakarrean sartzen den. Nazio bat garela diozu, baina bakarrik nago. Nire aberriak ez du itsas gainean irristatzen den hegazkinik, nire aberriak ez du mekanika eskolarik armadarentzat, ez du atxiloketa agindurik, ez du argindar kablerik, nire aberria traidore da, iesi dabil. Nire aberria urpean bizi da, ez daki igeri, nire aberriak zailak ditu koordenadak. Aberria kartzela handi bat denean, izatea, ekitea da. Non dago nire herria? Gure herri kultura babarrunek, trikitixak, metalurgiak, whatsappak eta erresistentziak osatzen dute. Gau honetan hildalez dagoen herria. Euskadi bakarra da, gure aberria. Aberri hitza, berria da euskaraz. Zulo bat tapatzeko erabiltzen da. Badirudi, lehenagoko euskaldunek bazutela herria eta ez zutela aberri beharrik. Herria galdu arte ez zuten euskaldunok aberria asmatu beharrik izan. Gernikako arbola da bedeinkatua euskaldunen artean guztiz maitatua. Baina gure herriak ikasten ez badu, Gernikako arbola aritz normal bat zela, aritzak ote dira behar ditugunak. Eta Euskal Herria edozein herri bat, herriak ez du barkatuko, nik bai. Kantatzen duen herria ez da inoiz hilko, zu zara orain nahi dudan aberria, gora herria, gora herria, gora herria, Espainiarren migrazioa komeni zitzaien frankistei helburu politikoengatik. Eta euskal burgesek etekin ekonomikoa atera zuten jendeoldearen lanindar ez kualifikatuari esker, gora herria, gora herria, gora herria, gora herria, Euskaldunok, jende gisa atsegin gara Madrilen, baina ez euskaldun gisa. Politikotasuna aragitua dugu, baina neke historikoa pasio kolektibo bihurtu beharko dugu. Esango dut, euskaldun medeatu zaharberritu erreformatu bat irudikatzea komeni zaigula. Herri egoskor honetan hazitako gorputzen utopiek iragana dute iturri, etorkizuna abiaburu, oraina helburu. Nire euskaltasuna baso bat da, eta ez du zuhaitz genealogikorik.
nire euskaltasuna bide bat da eta ez du zaldizkorik. Nire euskaltasuna lore bat da eta ez du aldarerik. Nire euskaltasuna itsaso bat da eta ez du almiranterik. Nire euskaltasuna pekatu bat da eta ez du mea kulparik. Nire euskaltasuna mundu bat da eta ez du Amerikarik. Nire euskaltasuna baso bat da eta ez duzu genealogikorik. Nire euskaltasuna dore bat da eta ez du alestorerik. Nire euskaltasuna bide bat da eta ez du zaldizkorik. Nire euskaltasuna lore bat da eta ez du aldarerik. Nire euskaltasuna itsaso bat da eta ez du almiranterik. Nire euskaltasuna liburu bat da eta ez du zotanarik. Nire euskaltasuna mundu bat da eta ez du Amerikarik. Nire euskaltasuna bertso bat da eta ez du txapelik. Nire euskaltasuna pekatu bat da eta ez du mea kulparik. Telltale tit, my mammy can knit. My daddy can go to bed without a dummy tit. That's what I told them when we came to Scotland. Country of Highland cows and Edinburgh rock in a tartan box. A big castle that we never went to visit. I wonder if you'll ever call yourself Scottish, Mum used to say. Children don't think that way. Dad had just learned to drive, aged 35. The new neighbours liked to discuss routes to Aberdeen. They played Monopoly beneath our pendant lamp. I'll buy that. Our new catchphrase, new life. Another neighbour gave this advice. Read those Reader's Digest classics if you can. They take out all the rubbish, and pure classic is all you're left with then. At school, I won a gold cup for being smart. Mum said that'll teach them with their thick paddy chat. But who would bother to call me that? Even when Alan Dunbar said he'd batter me, what he really meant was, would I touch his grey school sweater and barely twist his arm? When I dropped him sweetly to the grassy ground, all the other kids had circled round. He loved me, really. I could see that. Oh, battering Alan, oh, ordinary Scotland, my school socks are still clean and white. I have the power to love you back. We don't batter anybody, said Dad when I told him of my victory. Dinner time, minced steak or mince and tatties, my plate half-eaten in shame at my clunking mistake. People paid 2D to eat a rat in the Irish famine, Dad informed us. How much is that in our money? I famously asked. How safe my parents must have felt in a new build estate in the Central Belt. No one was going to bomb their children. What a simple, soothing fact. They must have missed their home, their mammies, our grannies. A caravan in Cushendall. Mum's long phone calls filled our new hall. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
and us kids oblivious, running out to play with handsome brothers Ricky and James, who'd light a match on the zip of their jeans, who'd push you in a go-kart they called a bogie, a personalised number plate and a cushion in the back. We asked for a turn, they gave us a shot, down the lane to the farmers' fields, until Lizzie Bell got her felt tips out and scored a sign. No kissing, no shagging, no running away. Will I call myself Scottish one day? That's the thing about being a kid. Childhood is your only currency, your here and now, your everyday. Heritage, you're barely aware. You have to grow up and look back before you can think, that's part of me, I'm having it back. I'm having Paul Muldoon and a bear hug at the Edinburgh Book Festival. Aye. Seamus Heaney on Twitter. Click. An Irish passport after Brexit. Tick. I'm ready now, past that golden harp. I'll toast my Irish mother and father, our running away, our glorious Scottish adventure. Here's to our giant leap to the island of Islay. Whiskey, dairy cows, and 2 a.m. Cayleys, wind-blown hair, peat in the air. Midnight. There's me kissing a boy in the back of the car. The beam of a Portnahaven lighthouse sweeps full circle, shining almost as far as the coast of Ireland, just 17 miles away. Where a lone light blinks back through the dark. Its steady pulse of the heart. Euriarenak gara, idatzi zuen Jose Luis Otamendik. Euri herria izangu, ezea, ospela, burua estaltzera ohitua, galtzerdiak bustitzera egina, euri jendez populatua. Euriaren izenez egin diot galde, euriak sekula ukitu gabeko pantailari, eta esan dit badituela hainbat, nahi aina, zenbat gura, goitik bera dator ura. Zaparradak, isolak, erauntxiak, jasak, bota alean egiten dakielako, lurrak hartuala, zeruak emanala. Euria daki egiten sendo, egiten garratz, adarka eta suilka, zaldizka daki egiten euria. Euri burrustak, euri kuelak, denboraleak, enbatak, galarrenak. Euritantak, alferra jotzen du lehenengo, baina zer oharkabean blaitzen gaituen zirimiriarekin. Ba aldakigu bereizten, euri lanbroa eta euriska. Ijito euria esaten zaio, euri antzari. Euri memela, mirrizka, ugerra, zirina, euri hankamea, zirtzila, lardatxa, bisutxa. Noiz bihurtzen da, kizia, langar. Euri antza esaten zaio euri izatera iristen ez den euriari, kuku izerdia, euri garoa. Eulegunetan gozo hartzen da eguzkia, sikateetan eulbera. Zarra-zarra egiten du gurean,
baina badaki parra-parra ere, tap-tap hasten da batzuetan ziri-ziri eta ohartzerako ari du zirrizarra, barra-barra, mara-mara. Igel euria egiten badaki, zapaburuak igeltxo bihurtuta, uharketatik ateratzera usartu, eta pixu gutxikoak izaki haize zurrunbiloren batek jaso, eta beste leku batean egiten du igel-igel goian behan. Umetan, eguzkiak arrautzak putzuetatik lurrundu eta zapaburuak lainoetan igeltzen zirela pentsatzea gustatzen zitzaidan, lainoek erditzen zituztela euritanten gisan. Baina ez, lainoek ez dakite igelak egiten. It's Raining Men kantatzen genuen, gizona ari du lodi, ari du garratz, mardul, bala-bala ari du gizona, busti egingo gara. Purple rain, zatoz eta blaitu gaitzazu. Jose Agirreri ikasi nion nik jainkoak bi gauza egin zituela alperrik, itsasoan euria eta gizonaren titia. Zenbatu dezagun euria, zenbat euri egin duen azkena ikusi zintudanetik. Euria gauza bata, eta euriaren oroitzapena bestea, arras diferentea. Ezurretaraino sartzen da euriaren oroitzapena, langarraren memoria. Eguzkiak bizitzara nola jartzen gaitu, euriak azkenari begira. Autoan, errazago egiten da negar, kanpoan euria bada. Euri zehar, haize euri, euri laino, lehenago desagertuko dira hitzok, euria bera baino. Thunderclap may clatter, the lightning flutter. I'm listening to the water and heed the Nachtwahl. I canna think of sleeping, I canna hear the news. The song the trees are dreeping, of the shoe. Beneath the roof that's drumming, we mair than one can keep. We faster fall is coming, the plough upon the stem. My famished flowers are drinking in ilka crooked bed, and silker blobs are on ilka cabbage blade. And in my blankets rowing, I think on hay and corn. I maist can hear them growing, we'll see and what's the morn. The rain cover was optional, rolled up in a crinkled ball in the back of the pram. Who knew that unfurling it would make him scream and kick, like his 3-year-old life depended on it? It's okay, I say. It'll keep you dry. I stretch the clear plastic wide and clip the poppers on to make a space buggy, a blanket-filled satellite, to steer through space and time. Sleeping baby girl and beloved baying boy. Check us 3, hurtling through city parks in slick Scottish rain again. Bare trees wave their drenched arms above. It's okay, it's okay, it's okay. But the screaming, oh, the screaming. The big will of the small people is like nothing on earth. Walk on, this way. Traffic lights flash amber. I pull back the rain cover on one side, howl at the half moon. Sun, you win, I give in. The screams subside in heavy, grateful sobs. There, my boy, get wet, get cold, get soaked to the skin, get the world your way,
you're going to take it anyway. Boy, are you going to take it to infinity and beyond. Let's push on in this swiveling feat of engineering, my whole world on 3 wheels, clocking up mile upon mile. I wish you both the baby fleece of sleep, woolly hat to woolly hat. I'll check your breath, inhale your cheeks, kiss your chubby lips. 3 cheers for the path we're on. Through bird song in the dusk. Push on and be glad that the only way to the end of each child-rearing day is through all the things we know and all the things we don't. Dakizkidan eta ez dakizkidan gauzak. Dakizkidan gauzak. Badakit gure amak Mari Jose izena duela eta aitak Andres. Badakit umetan autoaren atzeko partean nire buruari galdetzen niola ea bizia emango nukeen hurrengo egunean Euskal Herria aske izatekotan. Badakit trampa egiten nuela eta hilda banago nola jakingo dut aske den ala ez ondorioztatzean. Buruz dakizkit umetako nire lagunen izenak. Ane Palomino González, Iraia Silva Juaristi, Amaia Polo Santobeña, Ester Zubiaurre Motxales, Nerea Lendinez Garate, Yolanda Munin Freire. Badakit, guk buruz ikasten duguna bihotzez ikasten dutela ingelesez. Badakit nire bihotzeko lagunak beste batzuk direla. Badakit, etak Miguel Ángel Blanco hil zuen egunean, 11 urte nituela eta Erromako aireportuan nengoela soineko urdin bat jantzita. Badakit haize olatuei katxopa deitzen zaiela Getarian eta Bekereke Bermion. Badakit 2003ko otsailaren 20an publikatu zela lehen aldiz nire testu bat egunkari nazional batean. Badakit hurrengo egunean ezin izan nuela egunkari hura erosi. Badakit buruz dakizkidan bertso gehienak Andoni Egañarenak direla. Badakit gure alabak Lur izena duela eta semeak Xan. Dakizkidala uste dudan gauzak. Uste dut badakidala nor naizen. Uste dut badakidala nongoa naizen. Uste dut badakidala zein den nire askatasunaren prezioa. Uste dut honezkero badakidala eskuinaren eskuina ez dela ezkerra. Uste dut badakidala nor maite dudan eta are gehiago badakidala zergatik. Uste dut badakidala arroa naizela. Uste dut badakidala badakizuela arroa naizela. Uste dut badakidala enaizela uste dudan bezain arroa. Uste dut badakidala asko daukadala ikasteko. Uste dut aspalditik dakidala jakin beharreko guztia. Esku bat, arnasa, beroa. Ez dakizkidala uste dudan gauzak. Uste dut ez dakidala poemak idazten. Uste dut ez dakidala zergatik behar dudan itsasoa. Uste dut ez dakidala sol eta la notak belarriz bereizten. Uste dut ez dakidala 1000 kanta baino gehiago. Uste dut ez dakidala gu esaten dudanean nor uzten dudan kanpoan. Uste dut ez dakidala idatzi gabe bizitzen. Uste dut ez dakidala zergatik idazten dudan. Ez dakizkidan gauzak. Ez dakit gitarra jotzen. Ez dakit galtzei barrenak hartzen. Ez dakit txibiak tintan prestatzen. Ez dakit zer sentitzen den taberna batera bakarrik sartu eta whisky bat eskatzean. Ez dakit zein izan den gure aitaren bizitzako unerik zoriontsuena eta une horretan ni bizioten nintzen ala ez. Ez dakit nor nintzen duela 10 urte. Ez dakit non dagoen Timbuktu. Ez dakit behiak jesten. Ez dakit zenbat jende maite dudan ez ditut inoiz zenbatu. Ez dakit zenbat jendek maite nauen eta gehiago ala gutxiago diren maite ditudanen aldean. Ez dakit zer espero duzuen nigandik. Sekula jakingo ez ditudan gauzak.
Ez dut sekula jakingo duela 150 urteko emakume improbisatzaileek insomniorik izaten ote zuten bertsosaioetatik etxerakoan. Ez dut sekula jakingo Euskal Herrian euskaraz bizitzerik izango ote den. Ez dut sekula jakingo zure orgasmoa eta nirea berdinak ote diren. Ez dut sekula jakingo zure mina zenbatekoa den. Ez dut sekula jakingo zer litzatekeen nire bizitza ama ez izatea erabaki banu, idatziko ezpanu, euskalduna ezpanintz, begi beltzak banitu. Ez dut sekula lehen aldiz maitemintzea zer den berriro jakingo. Eta gehitu horri, badakidala ez dakidana, ez dakizkidala ez dakizkidanak, jakingo dudala ez dakidana, banekiena eta jada ez dakidana, jakin daitekeenik imaginatu ere egiten ez dudana, eta jakin gabe dakidan hori guztia. Let's never go back to Disneyland. The worst thing about being a mother is when you take your kids on a roller coaster and one of them wants to die. Both kids hate it, but the boy needs cradled by his father. The 10-year-old boy can barely walk. He's undone again. You should have known. Oh, curse this place with its garish oppression. Brass bands blast from every speaker. We are Mickey, Daffy, and Goofy, but we're not funny. We're friends who want your money. Teen girls sprout by Sleeping Beauty's castle. Sleek hair, Minnie Mouse ears, selfie arms, heads touching, hips out, pout. A school trip photo, Spanish exuberance, handsome youth. Waffles waft near fake mine shafts. Babies with fat nappies roll around in buggies. A dad holds out ice creams like a bridal bouquet. And what do we learn? We're all flawed, and that's the beauty of it, a friend once told me. Maybe it's good to be stung for nearly €300 just to reinforce what I already knew. Disneyland can get tea. Disneyland, Disney matter. What goes on at Disneyland stays at Disneyland. When we run, yes, leg it from the turnstiles after barely 2 hours, we're more family than before in some flat and fluky way. From the bus back to our nature cabin, I glimpse rabbits, soft balls in the field. Cows crowd under trees, swallows arc in the air. And all I want to do is rest my gaze on these two, my only son, princely serene, in women's sunglasses, hood up, nervous system washed through. Beside him, his sister, my girl, straight hair on small shoulders, crafting a new story to tell at school. A family of 4, facing forward, rolling along on an empty French smelly bus. As if this was our story all along. Just coming home
minus the shrieking, and hands in the air, rising up, crashing down, now rising again, at a pace we'll learn to call our own. Bueno, eskerrik asko danoi, eskerrik asko teknikariei oso azkar lanin barri izan dutelako honek danak funtzionatu zezan, eta barkatu baina izen azizu galdetu, lehen? Naroari, eskerrik asko eta eski Racheli. Eskatu diate proiektu hau nola sortu zen labur-labur azaltzeko, eta zuetakoren batek zerbait galdetu nahi baldin badu, tartea horretarako da. Edinburgoko liburu azokatik idatzi ziguten urtearen hasieran, eta proposamena intziaten, hango Eskoziako musikari batekin eta Eskoziako idazle batekin batera proiektu batean parte hartzeko. Horrelako 5 hirukote egin zituzten, hirukote bakoitzean eskoziar musikari bat eta idazle bat zeuden, eta atzerriko beste idazle bat, eta lana egin genuen hilabete batzutan zehar, gero abuztuan Edinburgoko liburu azokan orain hemen ikusi duzuenaren antzeko zerbait egiteko, idazleak ezin izan du etorri, eta Rachelek irakurri ditu Kira McClaverty poetaren hitzak, gaur lan asko egin behar izan du aldi berean. Eta lan prozesua izan zen, eskatu ziguten bakoitzari aukeratzeko 3 objektu gure identitatearekin, gure lurrarekin, gure kulturarekin zerikusia zeukatenak, libre. Banak aukeratzen joateko eta objektu bakoitzari testu bat egiteko, eta ondoren besteari bidali eta elkarrizketa hori osatzen joateko. Orduan, ni buruari buelta pila bat eman izkion, ez zitzaidan bat ere erresa egin, konturatzen nintzelako hasieran burura zetozkidan objektu guztiak
nolabait zeudela lotuak esentziari edo folkloreari, eta nik ez dut nire euskaltasuna hortan oinarritua bizi. Eta orduan, erabaki nuen lehenengo objektuak izan behar zuela existitzen etzen zerbait, momentuan egingo genuen zerbait. Izeba bat daukat jostuna, eta berari eskatu nion, txatal edo tesela, koloretako tesela desberdinekin, tapiz bat josi zezan, hasierako irudian agertu dena, nolabait adierazteko Euskal Herria, nire ustez edo niretzat, dela gaur egun orain eta hemen bizi garen onartean eraikitzen ari garen zerbait. Horri idatzi nion nire herria testua, collage bat dena, 30 bat idazlek, euskal idazlek, euren nazioa, euren euskaltasuna, euren herria idatzitako pasarteekin osatua, orduan bi collage edo bi patchwork edo lirake, eta horri erantzun zion Kiarak bere lehenengo poemarekin, eta bere lehenengo objektua Irlandako pasaportea izan zen. Kira Belfasten jaio zen, eta umea zela Eskoziako irla batera aldatu zen bere familia, eta orain bi pasaporteak mantentzen ditu, eta horregatik aukeratu zuen objektu hori. Ondoren, bigarren objektu moduan nik aterkia aukeratu nuen, eta euriari egindako poema hori idatzi, eta berak horren ostean umekotxe bikoitza eraman zuen. Edinburgon egin genuenean objektu guztiak bertan zeuden, baina lan handiegia zen Eskoziatik ona umekotxe bikoitz batekin bidaiatzea, eta erabaki genuen hori sinpletzea. Eta berak esaten zuen, berak bi seme alaba dauzka, eta semeak autismoa dauka, eta bere lurrak edo bere nazio identitate bikoitz eta gatazkatsu horrek baino are gehiago edo horrek beste eraiki zuela bere identitatea gurasotasunak, eta kasu hontan autismoa zeukan haur baten guraso izateak, eta horri tiraka idatzi zituen nik uste bigarren eta hirugarren poemak, Disneylandekoa eta aurrekoa. Kotxearenaren ostean, nik azkenengo objektu argazki bat aukeratu nuen, Zulo beltzaren argazkia, duela hilabete batzuk egunkari guztietan agertu zena. Iruditzen zitzaidalako, gure herria unibertsoaren eskalan kokatuta oso txikia da, baina planeta honetako beste edozein herri ere oso txikia da, ez? Eta segun ze eskalatan begiratzen diogun geure buruari, ez deusak gara, edo buru gainak, eta da begirada hori, ez? Eta orduan, eta perspektiba horren arabera asko dakigu edo ez dakigu ezer, ez? Eta orduan, Kiraren azkenengo bigarren poemari tiraka, dakizkigun eta ez dakizkigun gauza guztietan barrena amaitzen zen bere poema, idatzi nuen dakizkigun eta ez dakizkigun gauzak, eta berak Disneylandekoarekin bukatu. Testu horiek guztiak eginda zeudenean Racheli pasa genizkion, berak 3 kantu sortu zituen, horietan oinarrituta, eta hau guztia montatu genuen Edinburgon abuztuan bi egunetan, argazkiak eta eraman, itzulpenak aurrez eginda zeuden, muntatu, eta Edinburgon eman genuen abuztuan, eta gaur hemen. Hori da, azalpena, ez dakit beste zerbait jakinen zen.